Artziniega atzean utzi berri dugu eta Aiararako bidean gaude. Martxoaren 26an, gaueko 11:30 pasata, berandu xamar, helduko da korrika Aiarara. Pixka bat aurrerago, Aiarako Berbalagun taldeko 3 kide ditugu. Guazen ikustera. Aurtengo korrikak ez du Retes de Llanteno zapalduko. Ze deritzo Retes de Llanteno korri? Espero 3 horiek Aiarako Berbalagun taldekoak ez izatea. Berutikan mendebaldera, Junkeraren fandango berri bat. Arratsaldeon. Entzun dut, hemen inguruan Aiarako Berbalagun taldeko 3 kide egongo zirela, zuek zarete? Bai, gu gara. Aurkeztuko duzu ezegoen burua, mesedez? Ni Ane naiz. Vale. Ni Karmele naiz. Eta? Eta Edurne naiz. Hirukote, Aiarara sartu berri gara, eta aurrez aurre, egundoko aldapa ikusten ari naiz. Hau, horrela izango da beti? Bueno, bai. Amurrioraino pizka bat bai. Amurrioraino iritsi arte? Tarteka. Ia, bai. Badaude aldapak gora eta aldapak bera. Bai, hainbat aldapa daude. Zenbat dira hainbat aldapa? Ba, 4-5 gutxi. 4-5. Hirukote, bagoaz? Bai, Guazen. Guazen ba! Artzai gazte bat kontu zarretan, Bariñako bidane baskaran. Hanek lehen esan du, 4-5 aldapa izango direla, baina denak horrelakoak izango dira? Bai, izango dira horrela, baina bakarrik 3 izango dira, lasai egon. 3 bakarrik, bale. Bai, 3 bakarrik, bai. Errazak. Bai, bueno, errazak, hau bezalakoa edo pizkadako gorragoak. Ados, asko animatu nauzu. Eskerrik asko Edurne. Hori da, Jara. Aldapa gora, eta noiz benga aldapa bera. Karmele, zu, Etxaurren ikastolako irakasla zara. Bai, horrela da, bai. Noiztik... Ba, justo irailean hasi nintzen eta momentuz kurtsosoan egongo naiz. Eta esperientzia, zer moduzko ari da izaten? Ba, bikaina, oso gustora nago. Hemen herri txikia eta hori, herriko giroa. Segurenik, zuzendaria ikusiko dut, ezin duzu beste ezer esan, ezta. Planik baduzue korrikaren egunerako edo aurreko ondorengo egunetarako? Bai, ekintzaren bat egingo dugu eskolan, petoak egingo ditugu, gero txapa batzuk ere eta korrika txiki antolatuko dugu. Gauza batzuk, bai. Bai, eta gero norbait animatzen bada egunean bertan 12etan edo korrika egiten, ba ere batzuk elkartuko gara. Gonbidatuta. Hori da, dena gonbidatuta. Ze ekarpen egiten dio uste duzu Etxaurrenek eskualdeari? Bueno, ba, eskualdeari egiten diogun ekarpena euskararen sustaketa da. Bueno, ba, irakasleok arikitzen gara euskaraz ikasleekin eta euskaraz dakiten familiekin ere, eta gure asmoa edo gure helburua euskara ahalik eta gehien erabiltzea da. Ere bagara, sorgin baten azken kanta itoizko kaletan. Hirukote, uste dut, berton elkartzen zaretela, ez? Berbalagun taldekoak? Astero. Astero? Bai. Aste artero. Bai. Ze iruditzen zaizue geldialditxo bat egiten badugu? Bai, Primeran. Kuadrilla, Berbalagun taldeari buruz informazio gehiago nahi duenarentzat, esan didazue, berton, aste artero elkartzen zaretela, baina, Ane, ze ordutan? Arratsaldeko 6etan, bueno, eta hemen ordubete egoten gara. 2 urte dara matzat, oso pozik, bueno, esan dut, eta animatzen dut jendea etortzera. Edurne, eta uste dut, zu aurten hasi zarela Berbalagun taldean? Bai, aurten hasi naiz. Iaz klasera joan nintzen ikastera eta oso nekagarria dela hori. Eta aurten etortzen naiz Berbalagunera. Eta aukera ona da euskaraz hitz egiteko, eta bestela ez dago aukerarik. Eta horrela ezagutzen dugu Aiarako euskaldunak. Bueno, Julen, jarraituko dugu aurrera? Bariñako bidane baskaran. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutik mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala. Bueno, onaino
Oraino, ja, 3, 4, 5, 10 aldapak pasatu ditugu, ezta? Korrikak beti sortzen du zirrara berezia, Edurne, presaude, lekukoari aieran barrena laguntzeko? Bai, beti nago presori egiteko, bai. Ondo entrenatu duzu, egunotan? Ez naiz korrikazale, ez dut entrenatu, baina bueno, korrikagunean egiten dugu. Martxoaren 26ko gauean, pasatuko da korrika aiaratik, plan berezirik bai egun horretarako, bane? Afaria eta gero korrikagin! Nik aurrera jarritu behar dut, beraz hemen agurtuko dugu elkar. Bai. Bueno, agur, ondo ibili! Ondo segi, aldapan bera! Azkenean. Aiaran utzi ditugu, Karmele, Ane eta Edurne. Aiarako berbalagun taldeko 3 kideak. Goazen orain Amurriora ikustera nor dagoen gure zain.